Proiektu helburu nagusia da gaztingan zientzia teknologiko kuriosidade pixket lantzen da indertzen jutie. Hori intentatzen du lortzie beti, urtizie proiektu konkretu lantzen jo reto batzu erantzune emanez, praktika biderautu esperimentazio moduko bat izatea. Gaurko ekitaldi honek emateko aukerie urtizier landu joen proiektu hau danak herrixen aurri sozializatu ahal izateko eta erakustoki bezala ikuskatzen du. Ikastetxe bakoitzek bere proiektue lantze deu eta irailien ikasturte guztira beireko proiektu baten pentsatze deu. Ni kate arlokue naiz eta egilezan iraurri berritzenek eskaintzigun espazio honetan aberazgarria da elkar banatzea ditugulako bai izan ditugun problemak, bai nola soluzioa ditugun eta denbori egilezan aurreztu diteigo eta proiektu politika igual geu lantzeare bide emateulako horrek. Azkoitia behatxin proiektu hau oso positibotan hartze dugu. Gutzakore ardatz nagusitakoa da, gure urteko planan barrun sartzen dugu zientziazioako ekintza hau. Eta honek balizaten digu azkenen proiektu baten baitan, mintegi ezberdinak proiektu multidisziplinar bat lantzeko. Eta hortaz aparte, gure ikasleke baita ikusezaten beste Urora Bailarako ikastetxetan ze proiektu lantzen dien, zientzia baten barrun azkenen, ze aukera ezberdinak emate dizkigun azkenen mintegi diferenten lantzeko proiektu diferentiak, Orduanezako erabat bai eskolantzako eta bai ikastentzako baita bat-ipate interesantien. Garra. Gure proiektue azoka honetan erakutsi alizeti eta aurkeztie plaza etorri dan jende danai eta ikasle danai asko gustazatzea atzenin ikustie hainbeste jende daola zientzixekin zerikusi xauken gauzak inporta zaizkona bastante importante irutizatze gazti eta erakustie ondik badaola jendie zientzixekin eta aurrea dijuna bastante ondota. Jende asko etorri da eta aurkezteko aukera politia irutizat. Ez da aukera ondia izan danak ikusteko, baina gehien gustatzen proiektue ilusio optikona izan da. Marra batzuk igual moituta zeuden da, zuk moituta ikustetuzu baina berez hola rekto zeuden da, egoera desberdietan nola ikustezu. Proiektun garapen zier hainbat bizben pasaiteu hasieran esperimentu inarrizetan hau pixket urduri ganden ezekin nolako ondo ateako batzan da presentatzeko gai izango alginen. Baina hainbat saiakera indagero ikusitako ondo ateaz ez zegoela dana pozik jarri ginen. Eta gaurko egunin etortzakun danok berriz urduri jarri askotan keskiata zigun. Eta gaurko lehenengo aldietako izan da ondo ateaz agona, orduan oso guztua gara.